gertatu zaien, beti berandu daude. Izango da busa, beti berandu etortzen dela. Hori izango da, bai. Kaixo, zer moduz? Kaixo! Apa, Izar. Barkatu, berandu Autobusa berandu etorri da, beti bezala. Beti bezala, ordaintzen dugu eta beti berandu etortzen da. Bai, arroio. Zerbait egin behar dugu, Bai, autobusa. bai. Arazo hau konpontzeko web orri bat sortu dugu. Web orri horretan, zuen kexak salatzeko gune bat egoteaz gain chat batzuk egongo dira eta Instagram kontu batekin lotuta egongo da. Linea bakoitzeko chat bat sortu dugu. Eta autobusa hartzen duten pertsonei laguntzeko da. Inkesta bat ere egin dugu bertan zure iritzia emateko. Zuen laguntza behar dugu, animatzen zarete!